ekarpen positibo bat egin badio euskal gizartea izan da politika egiteko beste modu hori, baina benetan giza eskubidetan oinarritua. Nik ez dut hori ikusten EH Bildun. Eta, bueno, argi esan dut, ez dut bat egiten, batasuna zenak duen erabateko hegemonia, dituen formak, ikusi besterik ez dago orain atesatekoekin mantentzen ari diren formak, ez dut bat egiten politika ulertzeko modu horrek, baina eske ez dut bat egiten eta gainera nago beste muturrean. Iruditzen zait, batez ere eskerrak egin behar duen bidea dela errespetuaren bidea. Bestearekiko errespetuaren bidea. Eta oraindik hemen urte askotan bizi izan denean etsaiaren kulturan arerioa etsai bezala ez ikustea eta arerio errespetatu berden pertsona bat bezala ikustea, egia osoaren jabe etzarela onartzea eta gainera ez dela ezer pasatzen besteek zu bezala ez badute pentsatzen, ez dela aserratu behar zu bezalako estenarekin eta are gutxiago hil. Hau da, relajazio askoz ere gehiagokin ez badugu bizitzen gizartearen anistasuna eta bizitza, nekez ikusiko dugu aldaketarik EH Bildu. EH Bildu edo batasunako beto esan da, dauka transizio handi bat egiteko moduetan, esain beste indarkeria estrategiarekiko, ze hori baztertu da, zorionez. Baizik moduetan, desberdinak ikusteko moduan, oraindik ere jokat moldeak, lenguak dira, kalean jendea ez dute agurtzen, ez dutelako ben ingurukoa sentitzen. En fin, iruditzen zait hain ikaragarria jokamolde hori, eta hainbeste min egin dio horri honi, eta bertzaletasunari berari, estrategia bezala. Mentalidade hori aldatu egin, berda, denik esatu izun dik, ez dut aldaketa hori ikusten, normala da ere, ze aldaketak ez dira gauetik goizera ematen. Baina hala ere, esatea izut, ez dut bizi hori, ez dakit, larritasun batekin, ze badakit, hemendikan aurrera, dena hobera joango dela. Ze indarkeriak ezak, apurtzen joaten da, eta urtzen joaten da, jokamolde guzti horiek, ez? Eta hartu genuen arnasa etaren behin betiko zuetenarekin, bueno, zoritxarrez gero beste arazo handiak sortu zaiztiko euskal gizartean, bat ez ere krisiak eraginda, ez? Baina, bueno, nik uste jendea dagoela lasai, hala ere jendeak badakiela batasunaren jokamoldeak zein diren eta zein izaten jarraitzen duten zoritxarrez kasu batzuetan, eta nik horregaitik ez dute bat egiten, baina ez da zer pasatzen, oza, nahi desan, bakoitzak hartzen dutu erabaki libreak, ni pertsona, kareko pertsona soil bat naiz, ez dut bat egiten eta argia adierazten dut, ze hori da beste kontu bat, herri honetaren onartu beharko da, iritzi desberdinak badaudela, eta argia adierazteako eskubide osoa daukagula, eta horregaitik inor ez dela aserratu behar.